Txanogorritxu jatuna. Bazen behin ume bat txanogorritxu izenekoa, eta beti goxe zen. Ama, goxe naiz, esaten zion amari. Joan amonaren etxera, itzulitakoan jango duzu eta eramaiozu esna eteztia. Txanogorritxuk alaxe egin zuen. Amonaren etxera joan zen janariaz pentsatuz. Zer prestatuko te dit? Donutxak, tartak, goxokik, gaietak, pentsatzen zuen bidean. Bidean aurkitzen zituen intxaur, urret guztiak jaten zituen, baina oraindik asetuta zegoen. Asetu gabe zegoen. Xago eta guztiak jan zituen. Ez zuen bakar bat ere utzi, baina goxe zen. Bidean, otxo zintzuarekin topatu zen. Kaixo Txanogorritxu, nora zoaz? Amonaren etxera noa, otxo izterrak jan nahi ditut eta. Lagunduko aldidazu? Bai, lagunduko dizut. Txanogorritxuk bere artean pentsatzen zuen. Azte otxo tentela. Oso osori jango dut eta ez da enteratzen ere. Biak abiatu ziren. Eta bat-batean, zas, Txanogorritxuk otxoa jan zuen. Tripa bete zuenean gustura geratu zen. Eta pixka bat aurreratutakoan bi ehiztari ikusi zituen. Eta pentsatu zuen. Ze haragi goxoa edukiko duten bi ehiztari horiek. Jateko modukoa. Eta beren atzetik korrika hasi zen. Ha, ze tripotza esaten zioten bi ehiztariek. Baina Txanogorritxuk harrapatu eta bi ehiztariak jan zituen. Amona zaztu eta etxera joan zen. Etxera iritsitakoan amari esan zion. Ama, ez dut goxerik, bazkaldu dut. Eta zer bazkaldu duzu ba? Otxo bat eta bi ehiztari. Baina Txanogorritxu, joan zaitez komunera lertu egingo zara eta. Lasai ama, favore bat egin dizut eta ez duzu sukaldatu beharko. Ui, nire tripa komunera joan behar dut. Eta ziztu bizian komunera joan zen. Handi gutxira entzun zen. Ze lasaitasuna. Eta hala bazan edo ez bazan, otxoa eta bi ehiztaria Txanogorritxuren tripa.